Bai, oso kezkatuta gaude, Euskal Herriko alkateoz, ikusten ari gara, kutsatze tasa gero eta handiagoa dala, ez? Eta beraz alde horretatik ere beste behin ere dei egiten diegu, ez? Herritar guztiei, erantzukizunez jokatzeko, arduraz jokatzeko eta, alde horretatik ere ekiditeko, bai gizarte pilaketak eta baita ere arriskutsuak izan daitezken egoera horiek, ez? Eta bestetik ere oso kezkatuta gaude, ze azken egun hauetan ere, ikusten ari gara nola dauden bortitze episodio batzuk, ez? Eta alde horretatik ere, beste behin ere, adierazi nahi dugu, pertsonen arteko harremanak errespetuan oinarritu behar direla, askatasunean eta berdintasunean. Eta horrelako gertararik ez dute lekurik gure herrian. Eta beraz, eudelen izenean, gaitzesten dugu irmoki, azken egun hauetan gertatutakoa eta batez ere gazte batek pairatu duen paliza hori, ez?